zoragarria. Bai zera, izerritu ezkara egin eta. Niretzat nahikoa izan da. Josurekin etorri nintzen aspaldi eta gaur Antxonekin. Baina ez aldera konturatzen ez zaidala bat ere gustatzen. Benetan. Benetan. Baina nola esan Antxoni? Erraza da. Egia esan eta kitxo, ez dizuko iska egingo. Badakizu zer oparitu zidan nire urte betetzegunean? Bai, berak esan zidan. Pala hau, ez da? Berak egindako da. Hauxe bera, palarekin buruan emanen nio. Kontatu zidan bai, ez zitzaizula asko gustatu. Meritu handikoa izango da pala berak egitea bai. Baina pala bat niri oparitzea, munduko gizonik erromantikoa. Honena duzu lehenbailen esatea, eta ez du minik hartuko. Zer? Nork irabazi du? Ba nik, eta erraz asko gainera. Bai zera, zura azken tantua txarra izan da, eta ontzat eman dizut. Edo nork irabazten du horrela. Erraz asko gainera. Zuk nahi bai. Kontua da, Ingalaterran pilotalekurik ez duela izango, eta azken saioa irabazten utzi dio dela. Aizue, partida bategatik eteneten aserretuko ez da. Xelebreak diren gizon hauek. Asarretu ez, neska, baina partidaren beroan normala da tantu bakoitza borrokatzea. Ez da zer gertatzen, ez da, Josu? Ez, nagusi. Txapeldunak ez baitu aserratzeko motiborik. Bueno, nahikoa da, Josu, ume txikiak ematen duzue. Ai, barkatu. Aizue, zer iruditzen zaizue? Hemendik ateratzen garenean sagardotegi batera joatea. Kirola egin eta gero, merezi dugu hainbeste. Batzuk ez dut hainbesteko kirolik egin. Tuntuna. Neregatik primeran. Baina galtzaileak ez zingo du edan. Zigor moduan gidatu egin beharko baitu bueltan. Esandakoa, titiko umeak ematen dute. Eta zuk, adore pixka bat bildu, eta esan lehenbailen Antxoni.